egitarauari kasu eginez berrikuntzaren inguruan negozio eredu berriak, 3D inprimagailu tailerra eta, hortarako Mikel Arbeloa gerturatu dadila. Gero, erakustaldi bat egingo digu, kafe ordura Goiasenean, bertan inprimagailu bat ekarri duzuelako, Iruñatik dator Mikel, Signova enpresatik. Orduan, Mikel, 15 minutu dituzu, aurkezteko, zuk errubi jokalariak ez dituzu izango hor. Egunon guztioi. Aurkezpen txiki hau eginen dugu bi zatietan. Alde batetik, hau izanen da hemen teorikoki zer den, gainbegiradat emanen dugu 3D inprimaketari buruz, eta gero hor kanpoan, kafetxo bat hartzen dugun bitartean, jarri dugu hor inprimagailu bat eta badugu hainbat pieza ezberdinak, material ezberdinetan eta teknologi ezberdinetan egindakoak. Orduan, 3D printing edo 3D inprimaketa. Egia erran, argitu nahi nuke gauza bat, hasi baino lehen, eta da, imprimatu ez da ezer inprimatzen. Fabrikatu egiten da. Fabrikagailuak dira. Ekoizpen prozesu bat da 3D inprimaketa, edo additive manufacturing edo fabrikazio gehigarria. Hori alde batetik. Bertzetik, fabrikazio gehigarria ez da teknologi bakar bat. Teknologi multzo bat baino, eta gainera haien artean nahiko ezberdinak. Guk ezagutu dugun fabrikazioa normala, gure bizitzaren bitartean, eta giza historian zehar, aurre historiatik, hasita, beti prozesu mekanikoa, kengarria erabili egin dugu. Hasten gara behar dugun baino material gehiagokin, eta lehengai hori arbastatzen dugu, eta gero fresatu, mekanizatu, lixatzen da, forma finala sortaraziz. Lehengo tresnarrietatik gaurko bost ardatzeko CNC flamanteakaino erabili egin dugu prozesu kengarri bat, prozesu fabrikazio mekanikoak. Kentzen dugu materiala, eskulpitzen dugu. Fabrikazio gehigarria berriz, normalean, hauts moduan zein plastikozko arian edo likidoa moduan, datorren materialaren gehikuntza bidezko ekoizpena da. Eta prozesu honek egiten da kapaz-kapa, geruzaz geruza, eta murrizten du ekoizpen epeak, ekoizpen kostuak, eta hondakinak askoz ere gutxiago dira. Erran daiteke, ekoizpen prozesu hau askoz ere eraginkorragoa dela. Orduan, alde batetik bai ditugu teknologi ezberdinak, eta denak badira fabrikazio gehigarrizko teknologiak, zer da batzen dituena? 3 ezaugarri nagusiak dira. Alde batetik, 3 dimentsioetako objektu solidoa baten fabrikazio gehigarrizko prozesua da. Gehitzen da. Bigarrena, materiala gehitzen da geruzaz geruza gain jarriz. Eta azken finean baino da prozesuaren hasiera, modelo digital batetik abiatzen gara. Orduan, modelo digital hori lortu dezakegu bi moduetara. Alde batetik, gure ingenieroak AutoCAD software batekin diseinatzen badu pieza bat, AutoCAD, CATIA, SolidWorks, en fin. Edota, pieza fisiko bat eskaneatzen dugu. Eta lortzen dugu modelo digital bat. Erran nahi dut,
mundu fisikoan dagoen pieza batzuk digitalizatzen ditugu, edota mundu digital batean dauden piezak, modeloak, materializatu egiten dugu. Orduan, ate birakari baten aurrean gaude, eta honek aldatzen du dena. Ez dakit, zuek siguraski ikusi dezue inprimagailuak, ez dakit, plastikozko inprimagailuak nahiko normalak dira jadanik, baina agian ez duzu ezagutzen metalezko inprimagailuak, eta ekarri dut bi bideo. Direct metal laser sintering, or DMLS, is used to produce metal parts ranging Hemen ikusten da makina hau. The DMLS process builds using STL files that are extracted from 3D CAD models. A technician Barkatu, ez da ikusten ez? Ez dakit zergatik ez da ikusten hemen. Ez da jarri behar? Ez da... Bai? 3D model to properly orient the geometry for part building, adding support structures where necessary. Barkatu, Beste PowerPoint bat? Edo bideo bat? Beste bideo bat. Vale. Gero PowerPoint hemen digiriki. Bakaso. Hasiera antik. Once this build file has been completed, it is sliced into layers and loaded into the machine software. Inside the chamber are a build and material dispensing platform, along with a recoder blade used to move new powder. Itxon pixkat. Ez, bueno. Azpila, laneko azpila. Edatzen da hauts geruz bat, eta laserrak egiten du bere ibilbidea, eta sinterizatu egiten du. Kapaz kapa egiten du gauza bera, eta azken finean eginen dugu pieza finalak. Fully dense parts are grown in a variety of metals, including tool steel, stainless steel, cobalt chrome, and bronze alloy. Parts straight off DMLS machines have a fine investment cast finish. These metal materials can be polished or benched to your discretion, capable of meeting the needs of any project. Unique geometric freedom of design enables DMLS to form cavities and undercuts which, with conventional methods, can only be produced with great difficulty. Ikusiko dugu ere bai, normalago dena. Ez baino da lantzatzeko bertze bideo bat. Itxoina bat. Ez dakit. Ez hori tekstua. Zein da, hau da? Ez, hori da.
I don't believe in less. I go all the way. Be true to yourself, I say. Makes me a man of success. Makes me the man of today. Boss Bottled. Fragrance for men. It's time for Nerdgasm! Ez du pasatzen. Bai, hori da. Ez baina hor dago, ez da izagitik. Torrekin dut da. Hori da, Bai, baina ez da ikusten bale. hor dabil. Eta ez da birekit Bueno, berdin da, Usten dugu, nahi baduzu. Bai, ez du, hau ez du ikusten. Ba, utziko dugu, bideoak, Txentzen bat. Ez dela gelditu inbat. Gelditu inbat, bera. Eta zabaltzea. Bai. Bueno, gero, hor kanpoan izanen dugu impresorak zuzenen ikusteko aukera. Hey, what's up, Nerdgasm fans? Jerry here, aka Barnacles. Softwarean preparatzen da diseinuak, egin ditugun diseinuak, eta jartzen dugu gure azpil virtualean. It's actually a planetary gearbox. You can get the link in the description, but basically I upscaled it by 100%, so it's 200% of its original size, because I tried to print a small one and it didn't work out so well. So now we're going to try printing a really big one and see if we can build ourselves a functional gearbox. All right, unfortunately I wasn't able to do a time lapse on this because it was nearly a 15-hour print and my capture software wigged out. But here we're catching the last little bit of the printing. This is the last 1% of the print after nearly 15 hours. So I'm really excited to see this thing all done and put together. Bolts fell over inside of there and I removed it from the build platform. Bueno, hemen prozesua, dakizuenez, plastikozko aria sartzen da estrusorean eta hartzen du fusiozko temperatura, guti gora bera 200 gradu inguru, eta ja ateratzerakoan hozten da eta ja gogortu egiten da, eta ja egiten du geometri guztiak, ezta? It was pretty much done printing, so there was like no harm, no foul there. And there's a little bit of cleanup that'll need to be done from the little stringers, they call them, that go between the gears and so on and so forth, which is actually really, really cool. Bueno. So, well, we could go on and watch this for about the next 10 minutes, which is how long it took to finish. Peluko dugu hau. Eta jarretuko dugu. Bueno, azken finean, baditugu, hainbat teknologi ezberdinak haien artean, baina inprimagailuen edo teknologia gainera badago ekosistema oso bat, non bereiztu dezakegu, alde batetik inprimagailuak, plastikozko estrusorak, edo estereolitografia, multijet, sinterizado láser, 7-8 teknologia inguru osatzen dute fabrikazio gidagarrizko teknologiak. Bertzaldetik dauzkagu eskanerrak, irudiko eskanerrak, oso importanteak direnak, software eta materialak. Gero eta material gehiago dauzkagu inprimatzeko, bai metal, titanio, altzairua, aluminioa, plastikoa, polikarbonato, polistireno, gero eta gehiago. Ekosistema honetan, elkarrekin bizitzen dira eragile hauek, kompetentzia bizi dira, eta nik azpimarratuko nuke diseinua. Balioko
katean diseinua hartzen ari da gero eta balio handiagoak. Eta marketplace deitzen direnak, plataforma online hasten dira, eta leku bakar batean biltzen dituzte hainbat zerbitzu. Biltzen dituzte hainbat balioko kate horren mailu ezberdinak. Alde batetik, diseinua. Egin dezakezu zeure diseinua. Gainera, fabrikatu egin dezakezu. Leku berean banatzen da. Leku berean saltzen da. Eta leku berean hartzen duzu bezeroen datuak, bere gustoko datuak eta bar. Erran nahi dut, ekosistema honetan bizi dira 3D fabrikazio gehigarria, barkatu nire euskera trakitxagatik. Eta importanteak, erran nahi duena da, importantenak ez dira makinak, baizik eta ekosistema hau ezagutzea. Hiru-D printinen abantaiak azpimarratuko nituzke 3 edo 4 gauzak. Alde batetik, konplexutasuna, ez da inolako arazorik edozein gauzak, edozein geometria egiteko. Baina nik azpimarratuko nuke igual estrategikoki importantena dena. Eta da, estoka murriztu egiten duela. Erran nahi dut, logistikari dagokiona arras aldatzen du panorama. Bezero batek, Txiletik eska dezake produktu bat, eta guk dauzkagu bi aukera. Alde batetik hemen fabrikatu eta bidali, edo hemendik korreo elektroniko batez bidali Santiago de Txilera eta bertan fabrikatzea. Perspektiba hau arras aldatzen du panorama eta modelo de negozioak ere bai. Geroari begira, espero dugu progresioa da baita kalitatearen mailan, konstruzioko abiaduran, materialak, gero eta gehiago daudena, eta prezio jaistea. Merkatu nagusiak, bueno, ez dago ja, kasi merkatu bat ere eragin handia ja ez duena. Elikadura, gezurra dirudiarren, elikadura da markatu nagusienetariko bat. Medikuntza, noski industria guztietan, automobilgintza, abionikan, kultur industrian ere bai, eta nik azpimarratu nahi dut gauza bat bukatzeko. Eta da, fabrikante handienak erabiltzen ari dira jadanik teknologia hauek, baina importantena ez da hau. Importantena ez da zenbat erabiltzen dute jadanik. Importantena da zertarako erabiltzen dute. Eta iten nagusia ez da prototipoak egiteko, ez da pieza finalak egiteko. Importanteena eta nagusia dira esperimentatzeko, miatzeko, ikertzeko, ezagutza hartzeko. Hau da, momentu honetan importantea. Eta bukatzeko, gure ustez, momentu hau da gaitasun berriak sortzeko momentua. Berezko know-how, berezko ezagutza garapena. Diseinua aldatzen da arras, diseinu industrialaren ikuspuntua aldatzen da, ez da gauza bera diseinatu CNC batekin gauza bat egiteko edo inprimagailu batekin egiteko. Eta inprimagailuen abantaiak aprobetxatzeko aldatu behar dugu gure diseinuen ikuspuntua. Eta bukatzeko, guk uste dugu helburu nagusia, gure enpresen helburu nagusia izan behar duela ezagutza eta pertsonak metatzea. Erran nahi dut,
alde batetik ezagutza, enpresa bezala, baina baita ere gure ingenieroak, gaurko ingenieroak eskarmentu handiko ingenieroak dira, baina fabrikazio mekanizatuan, eta prestatu behar dugu gure ingenieroak fabrikazio gehigarrizko teknologietan eskarmentua hartzeko. Barkatu, gero nahi baduzue mintzatuko gara hor kanpoan inprimagailu baten aurrean. Bale, mila esker,